Politika ekonomiko berri bat behar dugu, ze hemen ere badago beste bide gurutze bat. Nahi dugun balio, erantzi, altuko, euskal, industria, errotu bat, ezagutzaren ekonomia bat, ala, ekonomiari zatu bat. Honetan, maigainan dago, euskalian, sektorea, Ze esan inguru egunea egon Honek. Sektore teknologikoa desegituratu eginda eta enpresa publiko estrategikoak utzi ditugu inbertsio funtsen eskuta. Eta hori eginda ideologia bati jarraituz, autu kostinte bat izan da hori. Eta hortik atera alda ikasgairik. Baldago valoraziorik, balantzerik horren inguruan. Badago analisi bat euskal ekonomiaren inguruan. Sarri ez dena iritzi publikoa publikora ateratzen, baina azkenengo urtetan izan ditugun harremanetan presa munduko jendearekin, eragile ekonomikoekin, behin eta berriz mai gaineratzen dena. La situación de la economía vasca es de claro desplazamiento. Si no hay una reacción en el horizonte de una generación, tenemos el riesgo de entrar en declive. Hori da, herri honetan, gero ez da jende gehiago, esparru ekonomikoko gero ez da jende gehiago egiten duen analisia. Oraindik orain ez dena, iritzi publikora behar besteko indarrez azaleratzen, baina hori da jendea pentsatzen duena. Beraz, irakurketa autokomplazienteen gainetik badago ja forma hartzen ari den iritzi bat. Eta hor badago beste bide gurutze bat. Erreakzio hori gertatuko den, ala ez.